Urte asko pasatira Hondartzako hiru laguni aurreneko entrevista egin nienetik. Hain justu, 2013 urtean prentzaurrekoan agertu ziren Izaskun Mendizabali, Izaskun Zubinazi eta Tere Mazari. Izaskun Mendizabalek kale nagusiko dendan eduki zuen gordea urte askoan Hondartzako argazki artxiboa. Bai txukun asko eduki ere. Argazkiak behin eta berriro ikusiz, kontu zarra gogoratuz, une ederrazkoak pasatakoa gara denda hartan, Xabier Alberdi laguna eta biok. Zarauzko folklorea liburuan jaso genituen 2009 urtean bertan bildutako hainbat kontu. Orain eskuetan daukazun liburu honekin, berriro ere haiengana hurbildu eta informazio osoagoa emateaz aparte, Hondartza taldeak ondo merezia duen aitortza egiteko modua eskainirit. Poza handia izan da hori niretzat. Garai hartan kulturan inguruan eta euskal kulturan inguruan zerbait itia bea bazan nobedadia. Eta Hondartza izan zela lehortatikan, utzune bat, betezun talde bat. Bai azpiegitura aldetikan eta bai jende aldetikan, esan lehike taldea jatenetetik indartzuna izan zela, bazeukalako estampak itiez aparte, txistulari taldea zeukan, dantzari taldea zeukan, eta abez batza bate bai. Kuadrilla deitzen joan gara hartan. Kuadrilla ez guk ulertze deun sentiduan, kuadrilla sentidu hortan. Talde zabal bat, gauza askotako prestatze zienak, eta naiz eta igual batzuk etzian, ez dantzari, ez txistulari, ez ezerre, igual lagunduko zuen estampa baten bertzanean, edo tabalagoa montatu bertzanean, normal hortatikan bazan, jende asko hartzezun talde bat. Naiz eta ibilbide motza itxura batien eduki, seinale bat bada, talde intensua izan zala, garai zail batian lan aintzuna. Garai hartan, olako kultureki talde bat jende asko mogitzezun, baita ikusliak, ikusliak, garai hartako argazkitan ikuste da ondo. Olako antzerki bat edo estampa bat, oaingo euskal aztia izango ditzakena, ez da, horietako ekitaldi batean jendean egarritezun. Euskera zerbait antzeste baldin bazan, eta dantzataldiak eta ere garai hartan zian, igual euskal kultura reflejo importantenetakoa. Ekitaldiak zeuken karga simbolikoa handia zen. Eskuzarra, formatu hortan eta gok ezautzen duen bezala Hondartzan ekarpena konsideratzenik. Behaiek izan zen 73an atea zuena, eta gero noiz behinka 74an berriro, Alforjan hasierak zian garai horietan, 78an, Euskal Festan 75. urtemugan ebe, 89an, eta azkena 2012an. Inginonian proiektu hori eta elkarte ginean Zarauzko dantzatalde asko. Ez da exhaustibo datu aldetika, baina reflejatze du garai hartako girua eta nik uste Hondartzak entzun ekarpena.